Kaixo eguerdion guztioi eta ongietorriak Zumarragako Zelai Aristi kulturetxeko areto nagusi hontara. Gaur gerturatu gera, bertan sari emateko ekitaldi honen aurkezpena eta sari banaketak egiteko asmoz. Maian, nire eskerreta Zinbizango elkarteko Nekale González dugu eta nire eskubita alde batetik Urretxuko zinegotzia den Jon Altolagirre eta nire eskubitare bai Zintzo-Mintzo elkarteko Aitor Lizarazu. Ekitaldia hasi aurretik nahiko nuke ere bai Sebasi Turrioz Zintzo-Mintzoko elkartzeko eta Euskararen alde horren besteko urtetan lan egindako Sebasi animoak eta bere familiari animoak bidali. Atzo, dakizuen bezala, ez behar bat izan baitzuen eta horren ingurun lehenik eta behin animoak eman Sebasi eta familiko guztiek. Esan bezala eguerdion guztioi, tabernariengan eta bezeroengan euskara erabiltzeko premia sentit esaten, eragin asmoz, dakizuenez, tabernari euskaraz lehiaketa jarri genuen martxan Urola Garaiko euskara zerbitzuek eta Zinbizango eta Zintzo-Mintzo euskara elkarteen partetik. Lehiaketa amaitu da eta irabazleak zein diren badakigu. Eta horren berri emateko eta sariak banatzeko antolatu dugu sari emate ekitaldi hau. Eta bertan parte hartuko dugunok alde batetik Zinbizango, Zintzo-Mintzo eta gero bai eta mankomunidadeko kideak eren bai Urretxu eta Zumarrak. Eta besterik gabe Joni emango diote hitza. Urriara abiatu zen bideo leheketa eta urrutik ona 5 bideo aurkeztu dira. Eta horiek herritarrek bozka emateko ikusgai jarri dira bai zinbizango.com eta otamoz.com webgunetan. Esan behar daukagu, gustura gaudela jaso ditugun bideo eta parte hartzarekin. Pixko bat ere sari emate ekitaldi honetan sari horiek emateaz gain, parte hartzea askartzekoa da, herritarrek, mankomunitateko herritarrek izan duten parte hartzea, eta aipatu beharkoa da, sari ekitaldi honetan, 2 pertsonentzako afari edo bazkaria zozketatuko dugula. Beraz, pixka bat, zozketa horren helburua parte hartzaile guztien lana eta bermea saritzea. Eta, hori da, gure aldetik zelatua. Beraz, itzamango diote enkaneri. Eskerrik asko dena, etortzeagatik. Dakizuen bezala, 2 aste jarri genituen bozkatzeko, azaron 11-tik, azaron 27 bitarten, eta 573 boto jaso ditugu. Beraz, antolatzaileok oso pozik gaude. Gure aurreko ikuspenak goitik bete ditugulako. Oain, ez dugu gehiago luzauko, gaia esango dugu herritarren boto gehien lortu ditulako zeinan bideo irabazlea. Eta jarri duen telebista handi honetan ikusiko dugu. Irabazlea, gara direla, Legazpiko Sorgintxulo taldea.
Alde artistikoan nabarmentzen den kalitateagatik eta mezuak lehiaketaren helburuarekin bat egiten duelako, epaileek aukeratutako bideoa hauxe da. Epa, bizi gaituk? Bizi edo iran? Buruz asko buruan, Bai motel. Krisia, badakik, gastu asko eta diru nahikorik ez. Aldatu beharko gaituk. Animo, kaina bat nahi? Bai, egarri naiz. Kaina bat mesedez? Una caña, por favor. ¿Zenbat da? ¿Cuánto es? Bai, krisia bai. Baina udan ze, Izendu egin naiz ez da? Bai, kaina errakartu dizkiagu. Horrela bai erraz bizi. Oie, atera beste kaina bat. Horrela bai, hau nire kontu. Ni esker. Zerbait? Bai. Bueno, nola burutu zitzaizuen edo? Konbite bezala jaso nun, pentsatu nun, zergatik ez, egin olako zerbait, batetik bideo mundua eta zinema eta gustatzen zaitelako, eta orduan pentsatu nun, eta hau egin alizateko zeinekin kontau, ez? Nire lankide batzukin eta esan nun, saltxera xamarra nahi zenez, esan, animatuko gineke alako zerbait egitea? Eta hortik sortu zen, taldeko lan, hori ikusi duzuen talde lan handia dago. Bati, animazio gustatzen zailako, beste batzui, edo bideo edo ordenagailukin saltxatzai gustatzen zaigulako. Eta azken baten buruan denok genukan euskeraren mezu hori baita hor nahi edo zeini eman geniola. Eta, hemen nerekin dago Aritz, eta bea da, artista horre, esango dizue pixka bat zer nola egin genduen, igual. Belenek garbi adirazi du. Azkenean berak ekarri zigun lehiaketan parte hartzeko oinarriak, eta bera bazekien kamera erosi berria geneukala, eta han bazkal orduan saltzeatzen ibiltzen ginela, gure laburmetrai txikitsuak egiten, gure frogak, eta gidoia Manez Etxabek idatzizun, berea da ideia, eta niri animazioan ibiltzea gustatzen zaidanez, hortik fondoan marrazkia erabiltzearena, eta aktore batzuk behar genituen. Eta horretarako Mikel Arregui fitxatu genuen, eta bestea Belen. Eta azkenean guztien lanaren bitartez, lortu genuen, horrelako emaitza lortzia. Lehen Jonek uste aipatu dola, parte hartzaile guztien artean zozkatuko dugula otordu bat, bi lagunentzako. Ea ezagun baten, zeuri bai esan diate, ea Gurutze, Arruabarrena, Lizarralde. Legazpikoa, bai? Legazpikoa. Gurutze, zenbakia, 127. Legazpikoa, Legazpiko, zorionak, Legazpiko, gehiagoan. Geu jarriko gehalen bailen harremanetan Gurutzeekin eta berri honaren berri emango digu. Zorionak Intrabale guztiei, Zoriona Belen, Zorin Txulori eta baita Legazpiko saridunari. Eta, eskerrak bai parte hartzaile guztiei. Eta, esan, bai euskera zerbitzutatik eta baita euskera elkarte ezberdinetatik, lanean jarrituko dugula bai bezero dendari eta tabernariai
pues bueno, erain asmoz, ez. Eta, bueno, bukatzeko Jonek biharko egunaren inguruko, bueno, matiz edo komentario txiki batzuk. Bai, bueno, bizarrak aipatu bezala, pixkat gogoratu bihar Euskararen nazioarteko eguna dela, bai? Eta, bueno, pixkat herritarrei dei egin nahi diogu eta gonbitea eman, biharko egunaren arira antolatuko diren ekitaldi guztietan parte hartzera. Eta, bueno, pixka bat gogoratu bai bihar Euskararen nazioarteko eguna dela, baina, bueno, gogoratu behar dugu eta urte guztian zehar ere euskaraz hitz egiteko eta bizitzeko batez ere gonbitea egin nahi diegula herritar guztiei, egun hau aitzakitzat hartuta. Ni esker guztiei.